Nahi luzera, Ilaski, uda ateioka dugu. Bai. Udako oporraldia ere bai, Miluzeko oporrak hartuko baititu udan. Eta, bueno, bilatu behar dira, lan alternatibak. Udan geldirik ere ezkara egongo. Indiate eskaintza bat, Donostiako udaletik, eska bat turismoa eta kudeatzeko, turista asko, gehiegi. Jarri naute, edo jarriko naute udan lanean, orain arte egin dute turismoa sustatu, nik egin dut asustatu. Zer dago jende gehiegi, orduan, atera gonaiz kalera eta zoek, ospa, huxa! Turismoa asustatu. Dato zera gure lehiakideak, eta hori da lana, benetan, udakoa. Benetan naia, Mikel Aritz, leixurik bai. Hau bai, performantza! Hola bai. Horlako turistak gara ditugu, atseginak. Peru naia, gu etorri gara Miluzera, momentuz bisitatu dugu, turismoa egin ere bai, 8 saio. Eta dirurik ez, dirurik ez. Zer ingo dugu, Peru? Saiatu, ba? Saiatu? Ez dugu asko itzengo, baino... Ez, egia da, igual gaizkatako, baino... Hitz egin, hitz egitea libre baita, zalantzari gabe. Naia, behin ontaz gero igual, bukaera arte dirurik irabazi gabe. Ba, nik uste ja... Gure estinoa ez dela dirua irabaztea. Erreko raitea. Zuen estilo ez da dirua irabaztea, hori argi dago. Baina aurrerantzean ere, manten dezagun estilo hori. Bai. Segi, Miluzen, eskua, komodeina, eta sokatiran. Berriz ere, etxera. Bueno, ikusiko dugu, gaur zer gertatzen. Baina sokatirapen lehiatuak. Hori. Sorti falta esango dugu. Pero naia, ongetorri. Animo, sorte hon. Mikel Aritz, sorti badako bai, bueno, jakintza purratu bai, ez da? Mutilak ze moduz? Bai. 5. saioa, 1.100 euro, zuentzat, ondo? Bai. Arzakeko lehenoko uneko horretako ardua ja kurrite dago. Orduen ja... Hori ere. Bueno, esango dugu, lankideak izandakuek, noiz izan zineten, zuek lankideak? Oionen... 6-7, 2006. Oionen? Oionen izan ginen. Oionen lankide danaia bizitza guztirako seguro, Mikel Aritz, ordutik aurrera ja, aurrera begira be lagunak eginda, aurreko Miluzen egonda, 2. txandon be hementxe gauden, kontuak aldatuta, baina erakusten Miluze trebeak izaten jarraitzen zoiela. Bueno, Mikel, zein tentzino gaur? Gaur, a ber. Nik gaur berdin egiten dugun da, a ber. Zuen ez estiloa da dirua irabaztea. Estena ez bezala, zuek besterik ez zuzuegin, iritsi zaretenetik. 5 saio, aurreko 4 finala jogatuta. Bai, ondo? Eta gustara, Aritz, gustara? Bai, oso. Ongi etorri, bikote. Esko. Ongi etorri, leixurita, bai, Gabon. Gabon. Hermoz? Ondo. Ondo, oso ondo, zu, leixurik. Ala, behar du. Jarrera hori eskertetan, oski. Nondi gatoz? Ni Iruñatik, baina, Donostin bizitzen. Ni arrasatetik, baina... Donostian? Biak Donostian? Bai. Pisukideak edo? Pisukideak ere. Eta ikaskideak ere bai? Bai. Ze ikasten? Filosofia. Wow, ze ona. Zergatik. Ez no, hain sakon ere ezkara jarriko, baina... Bueno, egia da, Ibai, zu aurretik beste ikasketa batzutan ere aritzarela. Bai. Zertan? Ez talko zer ikusi, baina, bueno, mekatronika. Mekatronika! Hori izango da, DJ izateko zerbait edo ez? Ez da imestako da, mekanika eta elektronika, baina... Hola, izen politxa jarteko. Vale, mekatronika, oso ondo. Ondo? Leixurizu zuzenean filosofiara. Bai. Zure pasio nagusi? Bai, egia zen bai. Baina, dauzkat gehiago, baina filosofiaien artean bat. Eta ze korronte, bereziki edo? Nire feminismoa gustatzen zait pilo bat, bai. Ados. Eta bizi filosofia modura zein aplikatzen duzun edo? Feminismoa baita. Hori, ardatz hartuta. Ibai, zu zer diozu? Nik ez dauketan jarri ondion. Ez? Prixabarik. Oraindik ere mekatronikati pixka bat daukatzuta, bi munduren artean. Aritzen zara urpean, hori bai. Hori bai. Urpeko arrantzan, sin más. Urpeko arrantzan, sin más. Behar da hortarako. Bai. Birika hautxean. Arnasari eutxi? Bai, bakarrik olain leke. Ja, bestela ez da... Ez da besteik, arrantzan ibiltzeko olain bidea. Wow. Arpoia hartu eta... Hori da. Arrapatu dugu, piezarik azken aldean? Bueno, ez udan ibiltzen azgeitxa, orduen oina asinaz, eta bueno. Lasa izenik, turistak asustatuko ditutenak, eta utziko dizut ondartza libre. Perfecto. Leixuri, ze asmo, Miluzen? Irabaztea, supongo, ez? Ez dakit? Ba, irabaztea, bai. Ados. Konfirmatu dugu, baiezatu dugu, irabaztera datoz. Animo, bikote. Ongietarri guztioi, eta adi, zakudan, Miluzen gaur, 3.900 euro! Bueno, badu egorantz? Hauek, goizean goiz, filosofia ez, fisika eta kimika ikasten aritzen omen dira. Usorbilgo gure launak. Hau bazuek! Zuek, xalo, zuen buruari. Fiki! Ugarregi ikastolatik, fiki, bai. Ba, fikitik izango dugu geupe hemen. Lanean hasteko unea, gure lehiakidentzat, arrasto-zarrasto.
Gure lehenengo taula estrainatuko digute, peruketan nahiak arrastonekin. Unibertsoa bada, baita platoa hau ere. Materia. Desdiratxua. Eskerrik asko. Borobila. Denborarekin asko lotzen dute zientzialariek. Gertu gonzarie, naia Peru. Aztarna. Espazioa. Oso ondo, Lauro ikabar puntu. Mikel eta Aritzen marka da jura. zelan zan espazio denpora? Teoria, jozu? Fiki, hor bada Hau gehi. Zelan da? Bai, hori. Inok ez fiki. Zelan da ekuazio ezagune? Da, No. tragedia gehi denbora, komedia, hori. Ondo. Bai. Mikel Aritz, bigarren taula, lehenengo arrastoa. Kanpoko azalean iletxoak dauzka. Kiwia. Mitokondria. Berriketa. Perutan aia, Kokua. Ondo ari gara, laranja kolorea darama beti soinean. Bai? Eszenarioa. Melokotoia? Ondo? Lauro ikabar puntu, zuek ere. Melokotoi zuritxu edo ez? Nik, Ez. aukeran almibarretan nahiago, benetan, Ez da broma, Asko Eta zuritxu barik, Bai, uletxo eta guzti, hori. Ondo. Lexuri bai, ederto? Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Egin gabekoekin agertzen da. Zer? Multzo hutsa. Filosofia, hemen. Peru naia, Arazoak. Agenda. arrantzak badu bere antza. Etxerako lana. Paso. Arrautza. Arrautza. Bueno. Trikuak badu, baleak ez. Arantzak. Oso, no? Bai! Lauro bai mundu! Leixuri da, feminismoa eta ez ustekoak ere bai. Ai, no. Pozik? Hombre, bai. Bueno, sí. Txarto ez. Peru nahi azuek, Triste. Super pozik. bat triste bestea pozik. Biak emintzioak egitera orain mesedez. Mikel eta Aritz. Zuek, asmatze lanetan, denbora. Orain. Begiratu, kamiseta, marradun kamiseta, ez da biderik motzen hori, marka izena, marka, Peru, hasi. moda, jantzia, erizaina, medikua, lo, Zer, beraz? siesta, gaixoa. Gaixorik aspertuta, ez. Bigarrena. Ekilibrista, Ballet, trapezista, Dantzaria. yoga, tai chi, Ez? pilates, Oso ondo. yoga, telebista, Zer dira? Maitasun pelikula bat. Ez da pelikula bat. Maitasun estena bat. telenovela. Telenovela. Telenovelako, Aktoreak borrokan, bihotza purtua, aserrea, Aserrea. Eta zer dira beraien artean? aktoreak. Nobioak, nobioen novelako ezorre. nobioak, protagonistak. Telenovelan maitaleak aserretu. Bueno, pasio gehiago jarri alda, Bai, Peru nahi hori bebai. Eta gero, Anestesia. Usurbilgo lagunetako batek anestesiako kamiseta darama, eta hasi da Peru. Hor, kamiseta bat, ja, asko dago eta. Hortxo, zen erantzuna. Errezago da. Bueno, venga bat, hogei, ina, puntu. Mikel eta Aritz, anestesiatik ondo esnatuta. Ondo Leixuri bai, bestaldean. Ondo irakurrita. Ja ba, beste sorpresarik hartzen dugu, Leixuri. Demora. Hasi. Olatuak? Tuak, itxasua, txalupa, Vale? arrantzau, txalupa ondoratu, Zer dari? ondoratu, Ankla. Bai. Aingura. Lehen- hori da. korrikan,
Eski... Jabalina... Pértiga. Ez pértiga. Pértiga bat saltoa. Pértiga saltoa. Koltxoneta. Atletismoa. Bai, atletismoa. Abeslariak, Speech bat, bertso saioa. Bertsolariak, bai. Bertso txapelketa, Maialen Lujanbio. Eta? Eta... Eta Ametxarzaiuz. Eta Ametxarzaiuz. Zer dira, dauden bi bertsolariak dira Maialen Lujanbio eta Ametxarzaiuz. Bueno, txapeldunek. Dinot. Ederto. Mikel Espen hartu dela, atletismoa eta utzi proba guztiak egiten ba, pixua eta diskoa eta denak egin nahi zituen. Salia nazni. Danak, ederto, hirurogeina, hau bazuek. Imintzio gata zuek zer moduz? Biltzen gara, proba pixu eta... Beixuri? Atletismoan? Ez, imintzio gata diot proba hau. Bueno, etxera egin dugu, noiz bai. Egin duzue? Bai. Nahiko zirko hori baino. Nahiko zirko? Ba, zego, ikusteko hartu lekua mesedez. Peruta nahi abestaldean. Ongi etorri, gure zirkura! Denbora. Hasi? Bai, Leixuri? Hegazkina. Ados? Aireportua. Bikain. Adarrak. Zezena. Eskrima. Ez? Ba, lotu bestearekin. Hoi zer da. Adarrak, Eta? itxasontzi, uretan. Zezenketak. Hortxe daude elementuak. Zezena, adarrak. Ez, adarrak bai. Adarrak, Adarrak. adarkada. Ondo Ibai. Ibai oso ondari, Zezenketa. Ez. Torerua. Ez. Boxeua. Borroka. Aitzi, ze izango hoi. Adarrak, lotu Adarrak. bestearekin. Bikingoak. Hirugarrena. Demoraz kanpo. Hirugarrena. Azkar? Kotxe gidaria. Eta radarrak harpa du. Eta... Eta polizia harrapatu duna. Multa. Radarra. Bai. Eta? Venga, bestie. Bikingoa, hori bai. Vale. Ondo, osagai guztiak ondo demanda, gero antolatzerakoan izan ditugu komeri batzuk, baina. Ibai oso ondo bikingu zela ikusten zelako, leheneko segundutik. Ondo, Dana, hirurogeina, hau bazuek. Pero naia, eroglifiko batzuk, zeuek asmatzeko gogoz dauz. Bai. Bai, ez da? Lehenengoa, denpora. Mendian ikusi dut. Zeda. Lehen zeda. Lehen zeda. Eunda. Ez, lehen ez. Lehen ez, bestera batera. Aintzinan zeda. Aintzinan, lehen, aurretik zeda. Ia, hasi irakurtzen. Lehen. Le, ora, ez, lehen, zeda, Zeda. lehen. Zeda, Borrela dalako, Z-da-A irakurtzen dugu, nahi duguna hori dalako. Baina ikusten dugu, lehen aldian dagoela, 1980 Z-zen-A. Lehen aipatu dugu, imintziotan, Zezena, toreroa. Orain behar genuen. Bueno, irudimen ariketa, egin behar genuen. Bai, esan bai. Dana osatu, Zezena, bigarrena. Denpora. Txikitan opa dituzzidaten. Uk, baderantzuna esati. Ukelelea. Bai. Ona. Ezkilon aldiran zuzirakurriko dugu. Uk. L, berrogeita marroiek, berrogeita mar zenbakia L dalako, eta ukelelea. Baduzu etxean? Bai. Eta? Kuarentena bere fruitak eman zitu bino. Utzita daukazu ya? Bai, hau txart. Bueno, bitik bat, berrogeita mar puntu. Mikel Etaritz, zer? Erogliorekin, bai, itxaroten ez da, sorpresa. Bestenak ondo, Mikel? Zezenik espaldin bada ondo. Ondo, ados. Adarkadari gabe. Bota irudimena. Mikel Aritz, lehenengoa denpora. Nire abizena da. Meloni. Ez. Zer da? Melokotoi erdia. Ez. Mertxika. Ez. Bestea, zelan da. Brinoia. Ez. Nektarina. Ez. Non dau? Buruan. Bale? Buru, zer da? Puta. Aran buru. Arana. Arana, okarana. Aran buru. Bai, eskala arazoak eta... Eta Mikelek dio, jo, alegia, zaila. Bueno, bai. Zer da, barre hori izan da, kritika bat, erokli hori akaso? Ez, ez da, sakatu gure. Baiz.
Bai, bai. Bai. Eroglio, bai. Mesedez, eroglio. Bigarren eroglifikoa denpora. Etzaizkit gustatzen? Rabak. Ez. Ez. Rapilla. Ez. Pila ez. Asko. Kenbe. Eguzkizpiak. Ez. Asko ez. Bost. Zemat? Bost. Bostak. Bost. Bost. Rak. Eta egin eragik eta? Ostak. Esan du? Edo? Zandau. Zesan duzu? Ostrak. Ostrak. Bai, sartu da. Bai, Antxonetin baiet. Venga, dai. Gongaren aurretik. Arbitru zara. Ostrak esan baduzu. Ondo. Ostrak esan duzu. Bost, zenbatu egin behar genuen, rak, eta bekenduta ostrak. Bale. Niri gustatzen dezio, baina tamainan, Ja, 20 aurrera, horrela. 50, puntu zuetza. Ez, ena izalea, Probatu dut horrela eta... Ostrak ez? Ez, maten dit. Ostrak, itxosu da. Bai, leixuri. Gauze derra guri. Probatu ere ez, eta ibaik? Ni bai. Onak? Arrapatu ere bai, igual bat ematez? Ez, ostrak ez. Ostrak ez da usamen. Bai, ostrak errez. Ja, gozu dauz. Itxosotxue. Ondo. Zotxue, ja ba. Eroglifikoak. Eutxi, lehenengoa denpora. Urrun dago. Kamara un... Bale? Kamerun. Bale? Jo. Kamera akenduta kamer eta un dago. Kamerun. Ozen do? Zai, leixuri, aldi berean zara lehiakik eta ikusle horrela. Polita hau, telebizta. Ondo. Bigarrena, denpora. Airean egoten dira. Bai? Ez lehiten da, bai. Mi? Krok, airean egoten dira. Segiten hau, igelak. Krokro, Mikrofonoak. Mikrobioak. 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 Bi nota kro egiten digu igelak eta bio. Bioak, mikrobioak. Ikusi baino lehiaki dontan, Sofin. Puntu bikote! Zortzi saiota, Peru naia, ukelelea etxean hau txartzen dago gau, Migiluzeko eskua abesten ikasi dugu, ez da? Bai. Biok batera? Bai. Bat, Peru, nahi ez du, hainbestetan entzun, baina Peru eskuan eta abeslari Bai, fina, bada. Beraz, nahi duzuenean, abestu, mesedez. Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondare. Oso! Ze hau, ez da agertzen hemen edo, baina zuk kurrikulumean Peru musika ikasketarik edo? Bueno, ikasi nun pianua. Bai? Bai, eta gero konfinamenduan gitarrakin hasi nintzen pixka. Ondo. Fin, abesten fin, ea esku askatzen? Lemizikoa? Guztiz kontziente izan gabe. Bator. Ze herritako armarria da hau? Sopela, tutera, orio, mendata. Sopela. Oso ondo. Polita, armarria. Abatzuk. Ze urtetakoa da? Marcel Duchampen iturria lana. 1910, 17, 24, 29. 24. 17. Oso ondo. Hau da, ezta? Dadaismoa? Sama nuke? Bai, Dadaismoa, Mikelek baiet. Dadaismoa. Bai. Bai, eskerrak Mikelek baiezatu duen, nik esan dagoak. Uali handirik. Ze filmetan agertzen da Sleeping Through My Fingers kanta. Mamma mia. Bota? Mamma mia. Oso ondo. Sleeping Through My Fingers. Sleeping alegia eskuartetik ies egiten dit, ez sleeping. Gaizku lertu dut. Ondo. Zuek oso ondo, Peru naia? Bai, bueno. Bai. Urak ies nola egiten duen. Nola esaten diote koipeari, erronkarin? Gantxarra, paparra, oliarra, gangarra. Koipea. Bikote? Zer? Oliarra. Gantxarra. Erto. Ne batzuk? Mikel Aritz. Askatzen trebeak zareteta? Ez, horrek ez.
Noiz hasi ohi da antxoa denboraldia? Irail inguruan, abendu inguruan, apiril inguruan, usail inguruan. Irail inguruan. Apirila. A ber, mio. Errak antxoak, Bueno, errak. Nola? Era danatara. Bai, ez da. Prigite, albardata... Komoina ere ona era guztietara, irabazi egin behar ordea, Mikel Aritz, guztiz kontziente izan gabe, lider Nando abeslariak berriako elkarrizketa batean esana. Aurrera. Bueno, eta potian? Baita ere. Ze onak. Kontxarragoak eta. Ze herrialdetako presidentea da egun Gustavo Petro, Ecuador, Panama, Nicaragua, Colombia. Ecuador. Kolombia. Ondo. Askatuko dugu. Bai? Musika nautu batzuk balintzatuta egiten dira. Induzketan eta ona, Mikele. Egia esan. Komodina. Oso komodina. Mikel Aritz eta zebekin jarraituko dugu. Bigarren eskua zeuena izango da, honela dino. Izan beharreko jarrera. Zega jorratzen du geldiezinak, podcastak, emakume kirolariak, umeentzako ipuinak, musika berriak azten kezkak. Emakume kirolariak. Zenbatgarren laburbirako zirkuitua da 2024koa. 20, 21, 22, 23. 21. Ondo? Zeta. Entzun. Egia esan iruditzen zait oso iniziatiba gona, ze jende asko dago, ezin duna praktikatu ez, edo kanpora doana, edo eta jarraitu nahi duna hizketan, edo... Aktore bat entzun dugu, norri izan da, Nerea Mazo, Susana Baitua, Loreto Mauleon, Itziar Atienza. Nerea Mazo? Errebotea? Itziar Atienza. Errebotea? Susana Baitua. Oh, Loreto. Ez da baina oso jatorri itxura dugu, Oso jatorra da, bai. Eta oso langile eta oso dana. Mikel Aritz. Ze menditako tontorra da? Aketegi, Artzanburu, Anboto, Arnaia. Aketegi. Bai? Arnaia. Artzanburu. Ondo? Te? Entzun, Mikel Aritz. Zeskutatu dugu, Zelanda taldearen 3 abestian, bakardadeko iraganeko gure arteko esan gabeko. Iraganeko. Ondo. Elur Alberdiren hitzak eskutatu ditugu, arraun egokituko munduko txapelketan brontzesko domina lortu zuenean, esandakoak. Beste bat. Zenbat urte beteko ditu 2024an Chris Evansek 40, 43, 46, 49. 43. Ondo. Zeupe bai. Kintoak? Bai. Askatu nahi, edo beste bat? Beste bat. Zein da margolan honen egilea? Manet, Monet, Turner, Degas. Turner, William Turner. Oso ondo. Bere izgarria, paisaia lausoiek, zoragarria. Bai, askatuko dugu. Guazen. Nik ez dute zer galtzeko, dagoeneko bizitza irabazi dut. Mikel, induzketan. Ona! Bigarren komodina guazuek. Leixuri, bai! Prest. Kusikoa. Prest, komodin bat, ondo legoketa. A ver. Hirugarren eskua. Eta puntuak ere bai, Suntxitzen saiatu. Ze koloretakoa da egunean behineko galdera ikurra? Berdea. Jo! Hora, Ixuri. Abatzuk. Entzun!
Ze sare sozialek du Kexaren kanta honen izen bera? TikTok. TikTok. Gero nahi bauzu, aukera gaude, Leixuri, baina... Zurekin grabatzeko bat. Ez dinot, erantzuteko, baina ez dituzu behar, aukera, zuzenean erantzute ditu. Barkatu. Nirekin grabatzeko aukerak ere bai, TikTok bat. Hirugarrena. Zer gauza. Nondi dator, Ika arropa markaren izena, txakurraren izena, euskalkia, izenen batura, amonaren ez izena. Hauetako, zein da? Euskalkia? Beste zerbait da? Txakurraren izena. Berto. Oizu nola izan honen txakurrak, Peru? Ika. Ika, Amazan. ados. Leixuri bai. Zenbat euro balio du Donostiako akuariumean helduen sarrerak? 12, 14, 16, 18. Helduen sarrerak. Helduenak, 18. 14. Ondo. Laster tokatuko zaizu. Umetxuetako sasoi bat. Eraman dute, ja? Nire plana zen hori, berriro nahiko du, ezta? Errepikatu. Arraie bezala aztu egiten zaieta egitzakoa. Ondo. Lautik bera doan. Dagu miri esaten zuk esan ez dako zule lau, de bera, bost. Zintzoa, ez da, oso ondo. Leixuri bai, aurrera? Aurrera. Ondatuko dizue guztia segida zer esani honetan dantzun zidan. Hitza. Ze hitz ezkutatu dugu, zera, ura, nola, hori? Zer esani honetan... Zera. Nola erantzun zidan... Zer esani honetan... Nola erantzun zidan... Dama polita zera... Hau entzuten, nengo nintzen. Bai? Bai, programia maitzu. Jarri berriz lankideak, mesedez. Ez? Ez dute jarriko, aurrera orduan. Pero nahi, askatu... Afrikako zein herrialde ez du zeharkatzen Namib basamortuak. Angola, Tanzania, Namibia edo Ego Afrika. Erantzun bat bikote, Ego Afrika. Zerotea. Angola. Tanzania. Osondo. Eta... Deskuiatuz gero, askatu. Erreinu bat daukatere. Suntxitzen saiatu. Bai? Horendik ez. Gabon galarako bakizu zea beste aukeratu. Leixuri bai, ze urtetan kaleratu zuen Amy McDonaldek This is the Life kanta. 2007. 2007an. Ondo. Oso ondo. Eta zuzena, bai. Hortxeka batzuk eta Izaroren Isa eta Besteak kantako letra zati bat da. Hemen gordeta daukaguna. Bai? Probatu besterik ez bada? Erreinu bat daukat eraikita. Udarik. Ez, ja... Bueno. Aurrera. Badugu zerbait. Z talderen diskoa da hau. Pelash, Ginger, Pleura edo Breeze. Pleura. Oso ondo. Beste aukera bat, Leixuri bai. Ira, eta hene hori lagun. Probatuko duzu, Edo aurrera ez dela, Ba aurrera. Nola esaten diote zaparroteari, lodikoteari, etxarri aranatzen, popoloa, totoloa, ampua edo kanpulua. Ikote? Ampua. Popoloa. Berto. Eta? Hone? Bederatzigarren erronda, ez? Ba azken errondara, Azken galdera didanok.
Borobilduz eta bide azkarrenetik, zenbat kilometro daude, Zizur Nagusitik kanbora. 80, 100, 120 edo 140. 80. 120. 120. Mikel Aritz. 100. 100. Zuzena da. Ez askatzeko aukera. Azken aukera? Erreinu bat daukat, eraikita zugandik salbu. Hau zen, Mikel ona da, baina Aritz ez da makala, Ha! Ba, komodinen arrantzan ezin hobeto Mikel eta Aritz hirurak eurentzat, markagailuak momentuz. 280 puntu lehenengo markagailuan, Peruk eta Naia. Laren 270 eta 3 komodin Mikel eta Aritze. Leixuri bai, 510. Ba, Peruk eta Naia legindu egin beharko gara, sare barik eta atzetik. Lehenengo errondan adidanok, 5.000 biztanle baino gutxiago dituzte, hori da jakin nahi duguna. Aia sopela otxan dio zornotza oion Orozkoano eta Legazpi Mendaro Mutiloa Gordexola. Eustaten datuak dira, 2023koak. Mutiloa. Berrunda berroita zei baititu. Bueno, oiongoen omenez oion. Tartean bi gehiago izan ziren. Bai. Ez, Bueno, bizi ez. bizi ez. 3.549. Leixuritei bai? Anoeta. 2.121 alias tartean. Nerea. Perutan Naia? Aia. 2.118. Mikel Aritz? Otzan dio. Santizo. 1.305 biztanlerekin. Leixuritei bai 5.000 biztanle baino gutxiago dituzte. Gordexola. 1.673. Perutan Naia? Mendaro. 2.021. Mikel Aritz, errematatzeko aukera? Erabieko dugu. Venga. Erabieko dugu, baina... Erabieko du. Baina? Komodina, baina Orozko. Orozko. Erabiliko dugu, baina Orozko. 2.000 puntu. Ba, ez bada. Bigarren errondan. Mikel Aritz, zebokasi erantzuten. Europan daude. Pena jauregian Mont Saint-Michel, Columbia mendia, Joensu, Golden Gate, zubia Lago di Como, Notre Dame, Mail Rock Ondartza, Rini Baia, Westminster zubia, Moerreko amildegiak. Lago di Como. Lombardian. Leixuri bai? Notre Dame. Parixen, noski. Perutan Naia? Columbia mendia. Aukera asko zuen, ba? Kanadan dago hori. Mikel eta Aritz? Mont Saint-Michel. Erra. Britainian. Leixuri bai? Rini Baia. Europa erdialdetik pasatzen dena. Mikel Aritz? Pena jauregia. Castello de Pena, zintran hau. Leixuri bai? Westminster zubia. Londonen. Moerreko amildegiak. Irlandan. Errematatzeko aukera, taula, Leixuri bai? Azken, erantzun zuzena. Asmatu behar horretarako. Joensu. Finlandia, no sono. Ederto? Eta hirugarren errondan adi, Leixuri bai zebek erantzuten hasi, Asiako mendiak dira. Everest, Makalu, Aconcagua, Choyu, Kabi, Huascaran, Lotxe, Kanchenjunga, Xixapagma, Yerupaja, Nanga Parbat. Lotxe. Nepalen. Everest. Himalaya, mendilerroan Asian, noski. Bakaldu. Pues ondo, Leixuri bai? Xixapagma. Txinako lurretan, dago hau. Peru Naia? Aconcagua. Andeetan dago. Mikel Aritz? Txoio.
Munduko 6. totorrik altuena. Leixuri bai? Kantxenjunga. Txenjunga Himalaian. Mikel Aritz? Kabi. Leixuri bai, azken zuzena. Bai? Jerupaia. Nanka par bat. Eta komuina? Ez da behar. Hori seguru da. Sobera biko moin dituzela. ¡150! Markagailuak gaur ezazuen eguna izan, Perunaia 280 puntu. 760 Mikel Aritz bikan, Leixuri bai, Erko 660. Peru eta naia, saiatu gara aurrera. Bueno, amaieran ez dakit, saiatu egin gara? Saiatu geha. Bueno, 8 saio, Bai. dirurik ez. Baina Peru, Esperientzia bai. zer daramagu etxera, Peru? Ondo pasa deula eta esperientzia berria. Naia? Nik? Ba, ezakit, hau barrendikan hola bizitzia, holako betiko emozio esokatiran bai, ez bai ez, eta hola... Haze bikotea, Peru eta naia gurean. Eskerrik asko, Perunaia! Final erditan, eta berrikuntzak tarteko, Mikel eta Aritz, sendo. Eta arrokeria pizka batekin ere bai gaur bukaeran. Komo dinik ez du erabiliko, beharrik ere zen duten eta, ondo. Eta Leixuri eta bai, ondo, Ondo, bai. Leixuri? Pozik. Bai, ez da? Bueno, zu pozik iritsi zaren erako, egia esan. Horren gainera aurrera egin da, kontentu. Zentratzea ere komeni, badezpa, Bai. sokatira datorreta. Bai. Puntu gehiago dituzte bestek, edo gehiagorekin zailkatu dira, erantzuten lehenak zuek beraz. Ados? Vale. Hartu lekua ba, sokatirara goaz. Denbora. Ze musikarik argitaratu du lagun batek esan dit diskoa. Paso. Javier Muguruzak. Gona luzea du, mihia motza, urrutitik entzuten da haren ahotsa. Zer da? Paso. Kanpaia. Ze agente zenbaki zuen James Bondek. 007. Bai. Ze telesail famatu grabatu zen Gaztelu Gatxen. Jo, Tronos. Ondo. Kolore izena ere baden zein fruta ezagutzen dugu ze vitamina asko duena bezala. Laranja. Zein da korrente elektrikoaren intentsitatea neurtzeko erabiltzen den unitatea? Amperio. Oso ondo. Zenbat apostolu daude Arantzazuko santutegiaren fatxada nagusian? 12. 14. 7 kandela dituzu eta 3 itzali dira iziagatik. Zenbat kandela dituzu? 7. 7. Oso. Ze herritako saskibaloi taldea da Juaristi ISB. Spiti. Spitia, oso. Aragia Carpaccio eran eskatu baduzu, nola egongo da? Gordinik. Nork idatzi zuen Bidean ikasia liburua? Paso. Arantxa Urreta Bizkaiak, volantea ezkerrean baduzu, ze aldetatik idatzen duzu zizurkilen? Ezkerretik. Eskuinetik. Ze planeta aurkitu zuen William Herschelek? Urano. Zenbait kolore antzemateko ezintasuna baduzu, ze akats genetiko duzu? Daltonismoa. Ondo. Zenbat silaba ditu aretxabaleta hitzak? Mikel. 5. 6? Zer dira zerbitzari eta mirabe beraien artean? Sinonimoak. Oso ondo. Enkarterriko ze herritan egiten da erdi aroko azoka ezaguna? Durango. Balmasedan, ze animalia bihurtzen dira zapaburuak? Igelak. Zein da Filipinetako hiriburua? Manila. Ondo. Zen mendetan hiltzen Winston Churchill? 20. mendean. 20. mendean. Zein da argirik ez duen izarra? Hilda dagoena. Artizarra. Itxasizarra. Danborra jotzen ez baduzu, zer joko duzu Donostiako danborra dan? Barrilla. Oso ondo. Nor da Amaiur Libera Estate komikiaren egilea? Paso. Asisko Urmeneta. Urdina eta morearekin batera, ze kolore ikusten dute txakurrek? Berdea. Horia. Michel Dukorekin batera, nork osatu zuen errobi taldea? Simon de Beauvoir. Anje Dualde jarraitu kantua Artillero dale fuego ezkontzen zaigula? Paso. Pastelero? Nola du izena Juan Mari Artilleroak? Bueno. Artillero dale fuego ezkontzen zaigula pastelero. Ez.
Eta Michel Duko eta Simon de Beauvoir ze fantasia, Ona, Ona, talde baterako oso ona. Leixuri bai, bueno, garrantzitsuena, Miluzen jarraitza lortu duzuela. Bai. Zer mauz lehoko gune, Ibai? Ondo. Ondo, Leixuri, ondo? Bai. Ja, urduritasunak enduta, sokatira ginda. Proban gehiago. Finalik ez, baina urrengun zeuen zain. Hau batzuek. Mikel eta Aritz. Ze, esan ba? Bost saio eta zema final? Bost? Pozik. Bai. Dotore. Lanak fine eginez, eta zakuaren ezetik orain diseika, Bai. Bueno, zuek seika zabitzaten bitartean, zakuak ere gora egiten baitu. Fanklubak sortzen be bai. Bai, ez da? Euskal Herriko txoko ezberdinetan, bai, ondo. Eta gaur, jokoan, 3.900 euro. Joko, Juan Kluba, besteak beste, Udarregi ikastolatik, Usurbilik. Apa, Usurbil, aguatzuek! Eta etxekuek zain egon dira telefonoan aplikazioarek ematekin eta gaugaz bat egiteko momentu egitsi da. Mikel eta Aritz, bueno, ze garrantzitsua da, besteak beste ingurunea zaintzie. Ez egunei buruz. Arituko gara, bale. Gure zestalitako, eremu ezeak. Bueno, besteak beste, espezie ugariren habitatak izaten die eta oso garrantzitsuak. Bueno, migrazioan dabiltzen hegaztiek eta, elikadura ardezaten eta bar. Mikel Aritz sorteon. Eskerrik asko. Euskal Herriko ezeguneak dira denbora. Urbion aintzira, bai edo ez? Ez. Menditxur. Ansot ordokia. Ez. Bardea. Ez da ezegunia. Saldropo. Urdaibai. Gezaltza Añana. Pirilasko aintzira. Leitzaran. Bai. Maredor. Bai. Guardiako aintzira. Bai. Egiaztako egingo dugu. Euskal Herriko ezeguneen atzetik gabiltz eta 11koan 3 akats. Bezaltzak dugu, leitzan. Eta Urbion. Probatuko. 3. Bezaltza bai. Eta bestea bai izan behar da. Leitzaren mugitu edo. Guardiako aintzira, ez da ezen. Guardiak bai. Bai. Prestatu. 3 akats. Saldropo saltu muzunik ez. Saldropo... Goian dago, gorbeian dago, baina eske... Igual ez da segune. Mugitu zu. Zer Soria. Gorbeia. Pico de Urbendo Soria. Guardia bai, Petinas bai. Ode bai. Eta Mendixo bai. Fijo baietz. Leizaran ezegunia. Leizaran Baina pasadu bestean eta txartu maten zuen, Ja. Azken, Sandropoko segunea bada. Guardiako aintzira ez da segunea. Bai. Guardia bentzitu bai. Listo. Denbora? Mikel eta Aritz, kokatuta. 11koa, urrezko galdera. Ongi begiratu 11 aukerei, 2 behar ditugu, biosferaren erreserba direnak denbora. Bai. Eta? Mara, ez do, Soria. Venga. Listo. Jode. Mikel eta Aritz, zer moduz? Bueno, sakatu eta gero... Bai, ez urrezko aldera Zer? bardeak usto dielanik erreserba. Biosferen erreserba. Ikus dezagun. Urbion aintzira. Ez ezkoan, utzi digu. Esto Sorian dago Pico de Urbion eta igual ez da Euskal Herrikoa. Zuzena da? Hain zuzen, ezegunea baita, baina ez da Euskal Herrian Burgosko, Soriako eta Errioxako lurrak hartzen ditu. Mendixur, ezaguna? Bai, Araban.
Baiezko eremuan utzi dugu, bai? Bai, Uribarri Ganboako urtegiaren hegoaldeko isatxean dago. Bai. Guardiako aintzira. Bai, guardian. Leku ederra. Hoi honetiko segurtu. Bai, urte beti nagoenik guardian, bai. Bai, Bai. Baiezko eremuan guardiako aintzira zuzena da? Bai. Eta Pitillasko aintzira? Bai, Nafarroan. Han ere izan zarete edo? Ez, baina... Pitillaz. Baiezko eremuan zuzen? Erantzun dugu? Ondo, ez egunea, Uxue Mendimagalean. Urdaibai. Bai, eremuan, bai? Mundaka eta Gernikako itxasadarra, bai. Maredor. Ez ezko eremuan? Ez da, Euskal Herri ezagoan, o estan izango, Frantzia ezagoan, o iparraldeko... Ez ezko eremuan zuzena da? Frantziako Laben herrian dago, bai. Eta Landatan. hori da, biosferaren erreserba da, zuen arabera. Ikusi egin behar. Bardea ez ezko eremuan, bai? Ez egunea. Hain justu ez da. Pasaportua da. Saltza añana, baiezkoan. Mugitu dugu lekuz, baina ekarri dugu baiezkora, bai? Arabako ez egunea da, bai. Saldropo. Non, kokatuko genuke? Saldropo Zebiriotik gora, Gorbea Magalean. Baiezko eremuan, Euskal Herrian ez egunea, bai? Zean urin, bai. Leitzaran. Muntantzan ebili gara, Bai. Azken kontzeptu hauekin. Leitzaran ez ezkoan geratu da. Ez ezkotik baiezkore ekarri dugu hori da, eta baiezkoan geratu da. Zuzena da? Ba, ez ezkoan behar zuen, Euskal Herrian egon bai, baina ez baita, ez egunea. Eta Ansot ordokia ez egunea da, Lapurdin dago, Baionako sarreran, hain zuzen. Mikel Etaritz, bikain, finala ederra. Izan da, eta gainera jakintzerekin osatu duguna. 225 euro, 1000 euro bihurtzeko aukera urrezko galderari esker. Mikel, Aritz, puska. Biosferaren erreserba dira bi, Urdaibai, tiza baten jarri dugu. Zuzena da? Bai, eta hala da, 1994 geroztik. Aukeratu izan da, eta jarraian buruarekin egitea. Bai, Bardea da. Bardea dela. Bai. 11kotik, biosfera erreserba. Ni gustu baiz. Urrezko galdera. Zuzena da? Bai, alazen, Mikel Aritz. Baina bikain, Akatsak eta akatsak baitaude, zuenak barkatzekoak dira. 225 euro gehiago irabazita. Segi aurrena Miluzen dikote. Miluzen bada, Bai. Espera, biosfera erreserba. Bueno, jarrai dezala.